zen bagera, atxurtu daigun lurra, alde igan alde, errozarrak erausti, aizeari galde, gure eskuak bihur, ditzakegu gorde, lurra lantzeko gure buruaren alde. Gure eskuak bihur, ditzakegu gorde, lurra lantzeko gure buruaren alde. Bueno, arratsaldeon, hitz egiten ere badakigu. Lau ataletan banatu dugu gaurko saio hau, Maiteke lehen esan dunez. Lehenengo atal honetan Bizentaren eta gaur egungo bertso jartzaile baten arteko elkarrizketa moduko bat irudikatu dugu. Eta, garai hartan Bizentak bazeuzkan bere galderak eta bere galdera biltzako erantzunak. Eta gaur egungo emakume autoreok, gabiltzan bakoitza dabilen alor hortan, galdera berriak dauzkagu eta saiatzen gara galdera horiei garaiko erantzunak topatzen. Orduan hemendik aurrera bertso eta kanta garaikideak izango dira. Neuk idatzetako bertsoak eta Amaiaren kantak. Bigarren atalo Amaiaren izango da, baina nik sarreratxo bat egingo diot. Bertso batekin. Gure amari esker behin jantzi nuen soineko morea, historiako emakumen usaia zeukan gordea. Lehengo amonen gobarak eta gaurko gazten goldea, amek alabek izebek aizpek sortutako uoldea. Esan Bizenta, esan Amaia, bimendetako orea, gizonezkoen ozeanoan birla dira ordea. Irlak ugaldu, irlak elkartu eta eman balorea, ahotsemea izan ez dadin, egun bateko lorea. Eta bai, gaur egun alde bezala, lehen bezala. Baina nik uste, nahiz eta guk oztopo asko bizi izan ditugun gure bidea jarraitzeko, oso egoskorrak izan arren, eta hala ere zaila izan arren, ez dara konparazio izango seguru aski, 1800 kantatzea izan zen bezala, eta idaztea izan zen bezala. Eta nire izena rebelikatzea hainbeste kostatu bali mazait, zer ote zen Bizentarentzat bere izena rebelikatzea, bere osabaren babespian baizegoen. Guare izango zen, baina horren berri ez daukagu, imaginatzen dugu ala ere. Guri loria kostatu zaigu. Gu ere agian oso garai beltzak pasiak eta etzan arraza herri txiki batekoa izaki, etzen arraza plazaratzea. Etzen duen galtzen fama bakarrik, hori ere bai. Galtzen zen duen dena, eskubide osoak, ez duzu lanik egin nahi, kantatzea zoaz. Hori da, gainera alferrazea eta nordak izan gehiago, ez? Fama hori bat galduenean beste bat irabazten da, pisu handia duena.
Eta gero horrekin bizitzen ikasten duzu, ez da ezer pasatzen, hori eta da, horrek ere bizitzen erakusten du. Eta nik kantu hau gogoratzen dut, orain agian simplea dirudi, baina liberazioa bezala. Egina nituen ordurako kantu batzuk, neriak, disko guztietan sartzen dituen jala 2, 1, 3 kantu, xumeak. Eta hau iruditu zitzaidan zela nire lehendabiziko kantu osoa, zerbait esan nahi zuena, eta nire ondoren bortitz batetik erditu nuena, nolabait esateko. Eta libertateari eskaini nion kantu hau, txorien lekuan jarritzen, eta erreflexio hau ekarri ziren txori kantuak, zer danak goraipatzen dugu, maite dugu kantua, baina behin islatu nuen konzeptu hori. Egoak ebati babizkio neria izango zen, baina nik txoria nuen egiten. Orduan pentsatu nuen, hori gizon batek besterik ez dezake esan. Ze eskubide dut nik txori bati bere egoak mostutzeko. Zitaian burutu egingo. Noski, egoak ebakitzen badizkiot, mostutzen badizkiot, neria izango da eta ze. Horrek ze balore du. Eta orduan gainera esaten da, baina nik txorian nuen maite. Orduan ze hona nahi zen, txoriai ez dizkiotela mostutzen. Ze hona nahi zen, ze maitasun benetazkoa. Eta orduan ni umilki, esan nire txikitasunean txorian lekuan jarri nintzen. Irea zen txorian nintzela. Irea zen txorian nintzela, eskontatzen ikasi berria, maite mindurik egon arren, ire bihotzatan eria, xuri maite giro. Mitza zitzaizkidan belarria, emekin nire ganatu, kaiolaren atea etxitu, ta nire xebea aldegitia. Xuri, ta maite giro, mitza zitzaizkidan belarriro, emekin nire ganatu, kaiolaren atea etxitu, ta nire xerea begitia. Mantxo isiltzen hasituan, nire hitza gero, nire irria, ire begirada zorrozten,